Txerrabolinaga naiz, Gasteizen bizi naiz, eta, arrasatearra, baina, Aitor irakasleak deitu zidan saio hau egiteko, oso interesgarria iruditu zitzaidan, ze ni hasieran nire ibilbide linguistikoare buruz izan zen proposamena, nola aldatu dut, nola pasatu dut gaztelaniaz erabiltzera, euskaraz nire bizitzan parte garrantzitsua izatea. Eta, horregatik nator hemen, batez ere euskara gure hizkuntza delako, eta militantzia betzala nik ulertzen dut saio hau, ze uste dute gazte batzuk ez dutela gehiegi erabiltzen kalean, hemen egiten dutela, niri gertatu zaigu gauza justo kontrakoa. Eskolan eta dena guztiz izan da gaztelania, eta nire barruan nire hizkuntza euskara zen, horregatik saio hau.